Egunon, gaur hasiko gea kolorearekin. Orduan, kolorearekin aritzeko iruditzen zait akuarela dela modurik errexena. Etxean izango ditugu kaja ezberdinak, eta, importantena izaten da jakitea guk zein kolore ditugu. Gure koloreak ezagutzeko onena kolore karta bat egitea. Eta izango litzake, hemen ikusten dezuten parrilan antzekoa. Nik planteatu detena izan da, hainbat kolore aukeratu ditut, jartzen dut hemen izenak, zein kolorekoa dan, eta gero egin detena izan da, berdin jarri ez zutabean, orduan, bai lerroan bai ez zutabean kolore berdinak, eta zein nasketak ateratzen dian. Orduan, alegia hemen dakau aureolina, eta aureolina gehi aureolina, kolore hori izango litzake. Zitron gehi zitron hemen izango litzake. Azolait, orduan, bakoitzak bere etxean izango ditu bere koloreak. Eta zer lortzen dugu honekin, ikustia gure kolorekin zein nolako nasketak egiterik dauzkagun. Zeren, hemen adibidez, badazkagu aureolina eta adibidez, Prusia, honako berdea ematen du. Lana da, baina benetan merezi du. Nik jarraituko dute honekin, hemen ikusten dezute urez berdinak, kolore bakoitza nasteko, ez egoteko beste nasketarik. Eta gero gauza bat, hartzen degunean akuarela egiteko pintzela, hasieran egin zazue honako, trukoa. Sartzen dezute eta 10 arte kontatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zertako betu, orain, pintzelak ura, dauka. Orain bai dagoela guztita. Orduan horrekin lortuko dezute jutia margoaren gana, alegia, betu hemen hartuko dugu orain Prusiaren gana, hemen uzten dugu, eta nasketa pixkat egiten uzten dugu, beratzen bezala, eta hemen dikateatzen dugu paleta. Beitu, oin badakaguia gure koloreatea eta. Jarraituko de pixkat egiten eta jarraituko de azalpenarekin. Orduan ja, pasa ditugu zutabe eta ilara bakoitzean bere koloria, esan dugu, hemen apuntatzen genuen zein kolore genukan, eta gero zutabean berdin. Orduan hemen aureolina, hemen zitron, azolait, eta egin duguna izan da, koinziditzen duten tokian, markatu dugu. Hemen ikusten dezutena izaten da, horiak, hemen gorri batzuk eta hemen urdinak, behitu. Urak ere bai, 3 kolore hoietan ari dira. Hoiek izango diralako gure basikoak. Momentu honetan, zer egingo dugu? Ikusi ezue. Apuntatu dugu, justo zutabe bakoitzean ze kolore dan, eta markatu daukagu. Oain moztuko dugu, hemengoak, eta plastifikatuko dugu gure kolore karta. Orduan hemen, garantza zindan, hemen, justo. Zutabean markatua dagona. Hemen azur Windsor, zerulean, hemen. Eta gero jakiteko kolore bat zein den, pasaten dugu, hemengo kolorea, zerekin atera da. Orduan badakigu, ultramar frantzes, hemen dikandalako zutabea, eta bilatzen dugu, hemen, nun dago markatua, eta azodeo dip. Orduan, horrela jungo geha kolore bakoitza. Alegia, more hau, zerekin? Juten geha gora, Prusia eta zein dago markatua, hemen garantza. Ala, hemengo berdea? Hemengo berdea egin dugu, juten geha azodip, bangor, eta gero juten geha honeaino zerulean. Eta horrela jakingo dugu gure kartan dagoen kolore bakoitza zerekin egin dugu.
Jungo naiz mozten eta gero plastifikatzen eta berriz erakutsiko dizuet.